tradizionalean oinarrituz, bertan arakatuz, nola gaur egun beste kontestu batean ipiniz, beste arte joera batzuekin konpartituz, beste artista batzuekin zubiak eraikiz, nola elkarrekin sortu dezakegun beste lenguai bat, beste unibertso bat, beste ikuskizun bat, proiektu bakoitzean, kasu bakoitzean, gauza oso ezberdin bat. Arkitektura bagian gofre moduko hori ez, ikusita ez. Esango gintzu bat txipiroiez eginda dagoen gofre bat dela. Ez dakit, hemen gauz asko ikusten ditut nik ez. Jeroglifikoen hizkuntza hori, teknika hori, jeroglifikoen hizkuntza hori lantzeko, ez dakit, ekilibrio badago ez, kultura badago atzetikan, nahiz eta ez duen zer ikusirik platerrarekin. Larruko leku politemian ondarru ederrago egiten, Maiatzen herritarekito dibat manuelisten etxeziren. Larruko leku politemian ondarru ederrago egiten, Maiatzen herritarekito diatoren delen zizkiuten. Musika ekitaldia bertsuak eta antzerkia, kilometro zeroko elikagaia gure sorkutzak bultzatzen. Zinema musika ekitaldia bertsuak eta antzerkia, kilometro zeroko elikagaia gure goxia asetzen. Maravili, maravili, Gitarri però maravili, maravili, maravili. Maravili, maravili, gitarri però maravili, maravili. Maravili. Ora cosa sia maravili. Ta soldaduak baldu, ta soldaduak baldu, bere penak non azaldu. Ehunka angra hil ziren kobak, ehunka angra hil ziren kobak, suak errak eskobak, zugarra murdi zergatik da.
ginean eta hasi ginean berekin lanian, lehenengo egunetan edo, neon, oso goian neon. Ikusten duen, aizitzegula zea proposatzen mugimendu bat, nik posible ziala gustatu pila bat, mugimendu hautsi bat.